Zentzu horretan iruditzen zaigu beraien jarrera oro har onartezina dela. Udalbatzara eraman genuen batzar nagusietan aho batez adostu zen mozio bat non lau alderdiek esaten zuten zer zenan gertatu zena, Inigo pilotakada baten ondorioz erail zutela eta ardurarik nabarmenenak eskatzen zirela eta ez zuten eztabaida horretan sartu nahi ere egin. Egin zutena izan zen berretzi egin zuten bere garaian esan zutena eta lotu nahi izan zuten Inigoren heriotza futbolaren inguruan dagoen indarkeria batekin. Era bat deskontestualizatuz eta bizkarretik ardura kenduz, ez? Zentzu horretan gogoratu nahi ditugu Inigo Urkulluk larun batean esandako hitzak. Inigo Urkulluk esan zuen jakitunak hutsak betetzen dituztela eta azkenean okerrean iraunkortzea, ez? Edo okerrean mantentzearena soilik inposaketa izan nahi duela, ez? Ordean gu zentzu horretan helarazi nahi dioguna da EAJ alderdiari eta alkateari batez ere behingoagatik hausnartu dezatela eta adierazi dezatela hemen zer den gertatu dena eta beraien jarrera zuzendu dezatela.